Bai? Vale. Bueno, arratsaldeon eta eskerrik asko hemen gelditzeagatik, bakigu arratsaldea gogorrak diela, baina bueno. Orain Ireide Arriola Bengoa eta Maialen Urrietaren txanda izango da. Beraiek aurkeztuko digute, bueno, UEU-tik datoz, UEU-ko online irakaskuntzako atalean lan egiten dute. Bertako arduradunak dira eta hitz egingo digute online irakaskuntzari buruz, eredu pedagogikoaren aurrera pausoak eta zailtasunak eta erronkak, barkatu. Bueno, bazuen txanda da. Bueno, arratsaldeon, eskerrik asko danoi etorteagatik eta bueno, komunikazio hau Maialen eta biok aurkeztuko dugu, baina Miren Larrañaga, Raquel Gamito eta Bionea da, Laurona da, vale? Orduan UEU-tik gatoz eta bueno, esan dauen bezala Maiak azken urtietan egin dugun ibilbidea online irakaskuntzan bueno, topau dugu zen arazoak, aurrera pausoak eta guzti horri buruz hitz egingo dugu. Lehenengo eta behin, bueno, esango dugu nordan UEU. UEU 1973. Urtean sortu zen eta Euskal Unibertsitatea sortzeko asmoa daukan kultur elkartea da. Gure egoitza bat daukagu Bilbon eta argitaletxea, gero Eibarren da ikastetxe nagusia, eta Nafarroan Iruñan bebai egoitza daukagu. Eta hiru esparru nagusitan egiten dugu lan. Dala argitalpengintza, ikate proiektuak eta arlo akademikoa. Argitalpengintzan hainbat aldizkari dau, sustaro eta beste batzuk eta unibertsitateko liburuak, ikate proiektuetan behain baditugu, gure webgunea, inguma, artizarra, unibertsitatea.net, eta arlo akademikoan eiten dugu lan bebai urte guztian zehar, asko kezautzen gaitxu eudako ikastaro bezala, baina jardunaia zabala da, gradu ondokoak dagoz, urtean zehar negu zein eudako ikastaroa dauz, batzu laburra, ez datzu luzeagoak, irakasleen formazio nahiko txomoten dugu, eta bebai jardunaldiak, eta bueno, apurtxo bat danetatik. Bueno, daukogun eskaintza anitza da, ikasle desberdin motazko izuzendua, eta, bueno, da, horren isla da, beti gu, gure hezkuntza jarduna etengabeko berrikuntza prozesu batian ero saiatzen gara behintzat egoten. Eta, bueno, 2004an, olako ideia pixka zoro samarra eukin genuen, eta pentsau genuen, bueno, UEU-n aditu asko dauz, irakasle desberdinak, gai anitz jorratzen dira, eta pentsau genuen aztia online irakaskuntzarekin Euskarazko Eskaintza Akademikoa antitzeko. Bidia, etzan izan erraza, ze, bueno, orain, nahiko barneatuta daukagun arren, orain dela 15 urte online ikastearena ezen hain argi ikusten, ez batzu bai, besteak ez, nola egin, nora jo, baina, bueno, apurka-apurka joan ginen egiten. Eta, bueno, bide guzti horretan, ikusi ginuan, bueno, gabezi batzu beba zeuzala, batzutan metodologikoki zerbait falta jakula, irakasle asko ditzugunak aditua die gainetan, gaietan, baina igual online irakaskuntzarako ez zeuzela formatuta hor premia batzuk antzematen genituen, eta bueno, joan gara ikasten apurka-apurka. 2004an hasi ginen bi ikastarokin, gitxi gora bera 60 hor, duren monzien urte guztian, 8 bat irakasle eta 23 ikaslero, eta gaur egun go ikasturtean, bostero direla 2100 ordu ero ematen dugu, 27 ikastaro, bai gradu ondokoak, laburrak, luzeak, 23 bat irakasle, eta uste direla 350 bat ikasle. Orduan, ikusten ginuan, urte-zurte hau gehitzen doala.
Eta hor detektatu ginuan ba premia bat eredu metodologiko batena. Pizkatxo bat ba sortzen zaikusen galdera ikur guztioi erantzunak ematen joateko. Eta ba pizkatxo bat bidea egiten hasi ginen, ba pentsatzen genuna ba UEUko kalitatezko ikastaro batzuk emateko, ba zeintzuk izan behar zian, ba bete eukin behar zian gitxieneko prozedura eta metodologikoak eta hortan lantzen hasi ginen. Eta ba horrela iritsi ginen 2013. Urtea, guretzako esanguratsua da, ba Einsalako eredu UEUren eredu pedagogikoaren lehengo zirriborroa. Beti egin duguna da eredu pedagogikoaren zirriborro bat egin, ikastaro batzuetan frogatu, ikusi zelako emaitzak urtetzen daben, ebaluatu eta emaitza horrekin ba birformulatu eredua. Da gaur egun ere horrela jarraitzen dugu. Prozesu guztionen berri, ba, saiatu gara beti Moodle komunitatearekin partekatzen, 2014an, aurkezpentso baten ginun, gero 2016an eta 2017an ere bai. 2017an, ba, azken lau urtean, Einsian pizkate pausu esanguratsuak ero azaldu zian, zenbaitzen mondauen gure eredu pedagogikoak, eta ba, bigarren bertsioa aurkeztu zan. Eta horrekin batera bebai, ba, sortu ginu zen lan tresnak, evaluazio matrizea, irakasleen gida, ikaslearen gida. Eta, bueno, ba, gaur egun ja esan geinke, gure eredu pedagogikoa implantatuta eman deitxugula 50 ikastaro baino gehiago. Eta hoin pasakotzat, txanda. Bueno, ni sartu nitzaneako ikusi zu ez, indazio nila guztia, torrontokatu zitzaidan, 50 ikastaro horiek aurrera eramatia. Ikastaro batzuk hasi ginen, ba, eskaintza propiokoak, gero gradu ondokoak, hau da, ikastaro desberdinak eman ditugu, eta mota desberdinetakoak, luzera desberdina, eta baita ere helburu desberdinak zituztenak. Ikastaro, bueno, pila bat, eta era desberdinetakoak. Claro, ikastaro horiek emate dituzte irakasleak, ez? Eta leno kontatze zuten MEUkoek, beiek plantilla badaukate eta atera dute hezkuntza proiektua eta ziurrenik plantilla horri irakatsiko diete. Baina un egoera desberdina da. Gertatzen zaiguna da gure ikasle irakasleak doaztela aldatzen. Begual guain ematen dugu presgarako ikastaro bat irakasle batzukin, baina hurrengo urtean beste batzu dauzkagu, eskaintza propioan guain ematen dugu ba naturzientzien arlokoa, baina hurrengoan psikologiakoa tokatzen zaigu, ordun goaz aldatzen irakasleak une oro. Gertatzen zitzaigun irakasle pila bat ziala eta irakasle horiek ba, nolabait formatu beharra, ez? Egia da irakasleak etortzen zianak askotan ia beti diala oso adituak gaian. Gaian bai, edukian bai, baina gero hori nola partekatzen dute, ez? Ba igual aurrez aurrekotan ere eskarmentua bai, baina onlinekoan, Moodleen, eta horrek gehitzen genion baita ere geneukala ba, gure eredu pedagogikoa. Claro, zeiten genuen, erakusteko, gure eredu pedagogikoan ba, ideiak emateko edo esateko ba, guk hau gomendatzen dizugu, ze gure lana ba, aholkatzea da, ez? Claro, azte ginen aholkatzen, azteko, gure eredu pedagogikoa eta baita ere Moodle, ze batzuk ez zuten ezagutzen. Bilera horiek, hor jartzen duen bezala ez, aurrez aurre egiten genitun. Bai, Ireide, nik, Amaia, Raquel, ez, hemen geanak, Ireidek esan du, Euskal Herri mailan egiten dugu, iparraldeko hiru probintziak eta Nafarro ere bai. Ba, igual tokatzen zaigu jutea karrantzegun batean, irakasle horrekin biltzea, arekin adostea gauzak, ematea gure gomendioak, baina eskaurrengo batean tafaia joan behar dugu. Eta junet horrian denbora piloa galtze genuen. Eta orduan gure erronketako bat zan, ba, nola bait horri buelta bat ematea. Eta beti eukidego asmoa, ba, jo, online ikastaroak, baldin bada, online ikastaroetan formatu behar badu irakasle batek, zergaitik ez dugu online ikastaro bat ematen, hortik ikas dezan. Kriston erronka, hau da, egunerokotasunak eta ba, ez egun uzten hori ba, nahi genuen bezala egiten. Orduan geneukan, asmoa, proiektua, ideia, baina falta zitzaigun nolabait esku bat hoi aurrera emango zuna. Eta bueno, anatzen daukagu Miren Larrañaga, eta izan zen UOKeko Universidad Oberta Kataluniako ikaslea, graduan, bueno, masterra, zan bai masterrean, eta praktikak iteko esan zikunea UEura etortzeik zeukan. Eta bueno, ba, nola ez, baldin bauka ideia, gogoa eta asmoa lan bat iteko, ba eskuak ongi etorriak izan zian, ez? Eta hoi xein genuen, Mireni proposatu genion, eredu aztertzeko, eredua beti goaz aldatzen da berze ikusten zuen, hobekuntza ikan, zertzeukan esateko, eta eredu aztertu ostean, eredu hori nola jarriko genuken online plataforma batean, Moodleen, irakaslei, ba, gure eredua nolabait azaltzeko, online, ze online irakaskuntza da. Orduan, zantena, aurrez aurrekoan eta papelean genekana onlinera pasatzea.
Ba, Mireni erronka hori proposatu genion, eta lau hilabetetan, ba, zoragarri hemen, gure laguntzakin ez elkarlan pixkaten genuen, beri alana, nik aholkatu bakarrik, hemen ingenuen nola baiteko eskema bat, ez? Jarri zitun, ba, bueno, horrik usten dira, ez? Bloke izateko, eta ba, esatezun, benga, horre nahi ikusiko deu, zer dakizun, nondik zato zen, ez? Zure aurrez agotzak. Gero eskeniko izugu guk dakigun pixka bat, edo gu bain arte funtzionatu iguna. Gero eredua, gero online, claro. Moodle irakasle askontzat berria da. Eta ja gaina Moodleko azken bertsioekin aste bat 3.6. Orain aldezu jarri galdetek. Orain denbora lerroa, orain bideo interaktiboa, ez? Ordun gauza asko zian. Ta gertatzen zitzaigun aurrez aurreko bilera batean, ba, dena ez zala hain ondo transmititzen. Ta onlinekoan lortzen genuen azan hori transmititzea behin, baino nahi aina ikusi zaketen, bain genitun bideo tutorialak, bueno, mirenek, eh? Eta saiatu ginen nolabait eskema hori egiten. Ireidek esan da bezala. Egin egiten dugu, baina gero frogatu inber da. Eraman genuen 2000 eta, bueno, urtarrian, bai, urte honetako urtarrian, eraman genuen hori praktikara. Eta jarri genitun irakasle izatea aukerak zezkaten, edo izan zien batzuk, eta izango dien beste batzuk plataforman. Eta saiatu ginen beraiekin, hemen ikusten duzuen ikastaro hau eramaten. UEU eredua daukanez, ikastaro honek ere UEUko online ereduan jarraitu hartzun. Eta Mirenek basoragarri intzun, baina beti berdina gertatzen zaigu. Behin egiten dugu, frogara eramaten dugu, eta handik atera genituen ondorioak. Ba, hor gaude. Ondorioak atea ditugu, eta hobetzekoak badaude, ez? Eta orduan goaz beti hobetzen, hobetzen, baina ez dugu nio izan maitzen. Eta hau amaiak esatezun, ona eta txarra. Under construction, bai, tegongo da. Zegina dago, baina hobetuko dugu. Eta berriz frogatu, eta berriz, ez? Eta guain dauzkagun zalantza hundinetako batzuk dira, ba, eginda daukagun hau, nola ingo dugu aurrera eraman irakaslekin etortzen dian enean banaka matrikulatu, denak batera, ba, frogak inbarko ditugu. Saiatuko lehenengo jartzen banaka, hau da irakasleak etorriala sartzen, ikusten dugu, ba ez, hemen talde lanak ezinbesteko aipatzen zuten, ez, talde lana, ba, ba igual taldeka sartu behar ditugu. Orduan hori daukagu eginda, baina gure realitatearekin une oro kontrastatzen joan behar duze, aldatzen doa. Eta, bueno, hori izan gure asmoa, zuekin partekatzea, ba, gauzak itia daudela, eta nagorak esatezun bezala gukeztak, hau bildurra hanka sartzeko, hau sartagea, indeu, probatuko deu, hanka sartu behar baldin bada sartuko deu, eta aurrera atako gea. Eta hori, ba, gure azken aholkua edo da, ba, nahi degula baitare zuek Moodleen saiatzea olako gauzakiten, erroreak, ateitu zona arrakastak, eta horiek batez ere partekatzen, ez? Zolako bileretan eta, ba, ikasten degula denok, eta eskerrak ematea, ba, gonbidatu gaituzten hori, ona.